Argiaren podcastak. Waterlooko gudua abak irabazi zuela uste baduzu, Akenaton Pokemon bat dela pentsatzen baduzu, eta Txirrita Mirriren lagun bat, orduan, oroimen histerikoa podcasta entzun behar duzu. Asteartero argia.eusen. Beranduegi. Marxismoa, konstelazio familiarrak, crossfiteruak eta beste flipau batzuk. Gozat. Bai, Kevin. Gaur hona bidetan. Bueno, esan dezaket, Izar? Bai, ezer. Bale. Ez askotan hitz egin dugu gure eroiaren inguruan, ezta? Eroi etxarte. Bai. Gaur enteratu da, Izar. Autobusean bidetan zein den. Zein da. Bai, ezagutzen zuen, baina beste izen batekin. Bai. Bai. Ez que irakurri inot sortaldekoak. Zuek irakurri duzuen. Bai. Bai. Ez dut, ez que izen hau esaguna ikixat. Ta imarreri izan xat. Hau, edoi etxarte... Zaimar? Ez da izango eroi etxarte, ez da. Ja, konsidentzia larrei, ez? Ja, justo. Aia esan, polita da, ez? Zu ezagutzea ja, beste batzuk asmoetako izena, eta egia esko izena, ez da ezaguna egin ere zeitea, Hori jende gutxik esan dezake, eroik. Entzuten egon dela, bandin lokartu gabe. Ja hori. Bai, aziratan normalek jazarita goten da. Ostia, aztuen eukan lo. Bai. Hori famatuen kontua da, Oso famatuen, en plan, Xabier Euskitze. Zer ezaguna dala izen artistikoa, Bai, bera baina. Baina, bueno, eroiena bai artistikoa baina kasu izan zen. honetan, claro, Euskitzek, Ja. berak bere buruari oparitu zion, ez? Ja. O ez? Bai, claro. Ez? Berak, Bai? kasu honetan ez, polita da, beste norbaitek, zuri jarritakoa, Ja hori gisa da. jarri dizunak inkluso ere, ez dakiela, zein zaren, jakin arte, Bai. Ez dakit beste adibidiren bat buruatzen zaigun, baina... Bai, bueno, Iñaki segurola, pertsona oia. Bai, pertsona ja. Gaur ez da, gaur egun, ja da, ez da pertsona, baina. Utzi dio pertsona esateri. Ogro zen, bueno, espeitin ogurue, eta beak ez zion behan buruari hasiera baten jarri. Jarri egin zioten, ez zitzaion gustatu. Ez zitzen gustau? Hasiera baten ez. Ja, hasiera baten ez, baina gero... Normala, imagina, azten dira zuri esaten ogro, eta... Bai, gainera, imaginatu ditzazkegun arrazoien gatik. Bai, klaro. Imaginarioan, ez gure imaginarioan. Hori geratu zan. Eta, bueno, gero denborarekin lortu zuen integratzea, eta gero egitxu. Bezarkatu zuen? Bai, eta gero egitxu momentu bat ja, bai, ja asko gustatzen zitzaiola. Neri hori gertu ditzen Kevinekin, Pentsatu dute. Bai, nik Kevin, enitzen identifikatzen tipo horrekin. Bueno, badakizu, bueno, zurea oso harro nago. Hasiera batean Kevin Slaterren antza zenekalakoan. Surfelaria. Bale, hori ez da gizien den. Surfista. Bueno, horregatik ditzen Kevin. Bai, horregatik naiz. Claro. Kevin Slater. Kevin Slater, surflari ezagunan antza, gomen zenekalakoan. Gaztetan, oan ja. Baina gero jarri eta 2 urtera, norbaitek esan zian, Kevin Slater ez dela Kevin Slater, da, ez dakiz Slater, oza, ez da Kevin. Ez da Kevin, da... Bai, Jonathan Slater. Buruan, bai, Jonathan Slater. ja, ordo, bale. Beraz, zure ere, perfecto. Bale, ni Oso berandu integratu dut eta ja ne partea. Etxotik hemen normalean Torrek edo Izarrek Aimar deitzen diatenean... Ja, raro. Ja, raro. Bai, pizten xet, hola, barruan gorroto antzako zerbait. Bai, da, en plan... Gurekiko, zurekiko, egoerarek gurekiko. Zuek ne insultatzen ibiliko azinete ez. Gaina, orain, ilustren artean ibiliko zeatela. Bai, egia. Bai. Ostia lontan ez urrengoan. Bai, argia sarien... 6. edizioa izango denez. Bai. Eta argiako eskontza zibil hortan parte hartuko zuen. Parte hartu ez saria jasotzeko baizik eta saria emateko. Gu gara saria ematearen ekipokokoak, ez? Saria eman behar du? Saria eman behar du zuen? Ez, baina ekipo biozan... Baina lantaldearen izenean, ez? Oaz horretara. Gu zen izenean, gu zergatikoaz. Argiakoaz ez talako. Hori horregatik. Bueno, zuetzara, ni hartpide duna naiz, baina zu ez.
Ba, azte bete eta... A ber, baina, zu irakurtu duzu? Ez, baina... Zuzu arpiduna eta zu irakurten. Azala irakurten. Azala irakurri. Ez dakizu nahiago duan. Bueno, bai, izarren ere nahiago duan. Gure soldata, eta bere soldata ere, ordaintzen duelako. Batera garriara, zutani. Zuk ordain dutanik irakurri. Bai. Hori, autobusean komentatu. Eta zu nun irakurtzen zuen, Kevin. Ne, gurasua dira arpidunak. Beira. Horon zetako izaminez ne arpidunak. Ne gurasua dira. Arpidun historikoak edo berriak edo... Ez, historikoak. Bai, argia eta berria. Militantziagatik, ez dute ezer irakurtzen, Oiek ere ez. Ezer. Azalare ez. Igual ez. Ze klasikoa, Bai, ez? Euskaldun, ez, Euskararen izenian, seguro, ez? Bai, euskera eta... O eskerretik. Euskal esker... Euskal esker. Jator, guai, progre... Osa, pare bat urtez argiak arpidurun direnak, eta gero guzten dute, eta berrian, eta gero juten da, eta guzti dute, eta herriko tokiko Davidean egite dute arpietza, eta estilo hori. Ez, permanenteak. Agarroen galdera kritiko bat. Zein da benetan argia eta berrian arteko ezberdintasun importantiena edo? Hostia, bastante Galdera sakona izarra, així. Bueno, azteko berria argiatik jaio zen. Bai? Beraz, norbaiten ama izatekotan, ama alaba, A ver. egunkaria da alaba. A ver, hori, zela. Hori ala izan zen. Bai, zea. Berria egunkariaren sorrerako taldean argiako kazetarien multzo handi bat. Bat zegoen, bai. Areago, egunkari bat sortu nahia eta... Lehendabiziko zuzendarietako bat torturatua izan zen, besteak beste, gure lankide... Osa, barri jendozu? Ez que ez zen enterai. Gure lankide Peio Zuberia izan zen. Horen bizizaleen eremura pasadena, jubileta... Baina izar dijo gehiago hildo editoriala edo zer. Maiztasuna zitzoin dezake. Maiztasuna egunkaria eta astea batez ere astekaria, baina zuzuaz sakonera, ez? Claro. Que pasan hastian berriako kasetari batek izan ostan. Ez que niri argia... Claro. A ver, esan izenak eta bia bizen. Nungo, bergarako kazetari batek. Osea, gainak kazetari esan. Ze bergara. Ez esan dezu. Ez ezagun. Berria da... Euskarazko Davide Txintxoa. Berria. Eta gu pixa gaiztotxoa. Bueno, gaiztotxoa. Bai, Txintxo eta gaiztotxoen artean nik uste baiet. Ja, eta horregatik ez da gustatuko berriako kasetari argia esatik. Segurazki izango da hildo. Hor zuzate patioko... Hor rebeldak. Guaiak. Tengo guaioteak. Eta badago baten batzua baino... Berrian gehiago estilatzen da estilo kasetaritza estilo hori de honek esaten du hau, eta beste honek esaten du beste hau. Vale, eta zuek ez duzu hori egiten. Hori niretzako kasetaritza ere du... Ja. Eta zuek egiten zuen, nik esaten dut dago. Batzutan bai. Osa, askatasun geixo dago, ez? Bueno, zesango du argiako batek. Zu kanpotik antzematen dezu, bien azalak irakurrita antzematen dezu. Igual bai, egisa da baiet. Anistasun geixo igarten da bai. Hori behin itxatzunke jau azte berian bilduko bat eta erojekaseko bat. Bai, olakoak Euskal Herriaren izaeraren barruan dago. Hori igual berriaken ez da pasaitzen. Eta pandemian, pandemian goizean magufo, atxaldean zientifia, baina testual. Testual. Garatu hori? Egun berean. Egun berean izan zan. Egun berean goizean magufo, osea, gugari ginela sustatzen, fake news guztia pandemian inguruan da hori dena. Eta txaldean, gu ginela zientziaren jainko berria bilakatzen eginenak eta konplot, naziarteko konplot horren parte. Bai. Ana Galarragan konpintxak, komisario politikoak. Eta goizean, pues, nola zan, independente, Bai, ez da. Eta bide hori sortu zuten, bizka tildo, horren adar bat bezala ginela, ez? Ondo. Bai. Eta bueno, nire garaian gaztetan argia zan ni horretzen ez, Barakaldoko herriko tabernan arpietzak kendu zutenean eta beste zenbailekutan Eskea Bertalean argia zan Aralarreko Eskea Bertale barruan eskuinetik juten zana.
Eta gero ja hemen gaudenian, eta ja eta kutsi duenean, eta orain ja da, sektore berdinetik, tipo, eskerregi, tipo, no, zoaz, Ostia oso ona, Ostia oso ona. Bi aldetatik bizizaten. Joa, harrituta nago, hemen 102. programa izateko, eta argiako programa bat izateko, zela onain arte, inoiz ez dugu nitzegin, orain bezain beste, argiataz. Ja, gisa da. Bai, que bai. Norberaren, ez dugu igualik itzegin zehazki. Baina, bueno, jendeak intuituko zu zerbait, ez? Zer esan dugun guztitatik, o ez? Nola. Bai. Claro, zuei soldata ordaintzen dizuenen kontra zen dizu asko itzegin, eta guk soldata emalie garenez, ez da bai da pizkaz faltsua izan ziteken. Ekarri barko dugu berriako kasetari anonimo hori. Berriakoa dala esan dezu, Bergara. Berriakoa. Horretik Bergara. Ulertu dio Bergarako kasetari batek eta esan. Goiena ingurukon bat, edo Hostia. Ez, Bergara esan duen. Hola, muerte, Bergara kinlotu dut, Bergaran ze estela. Goienako hilo politikoa be gai bat izango zen, Bai. Izan da. Baita. Bai. Hombre, Davide gutxiri indizkiote pintadak. Ja. Nola eta Davide. Hombre, goiena joen dela 3 urte intzizkioten arrasatekoan edo atxabaltakoan egoitan. Bai. Goiena berdin PNV. Bai. Roi hortan. Oinez, ez dago muten. Ez, hain zer da? Bueno, PNV-en atletik kexak jasotzen ditu. Bilduko egia delako. Bai, ez dakit, presuen aldeko, jo que se, anuntzioak jartzen dagoelako, edo... Ba, que eso, nahieran, boladen arabera, ez? Juten da. En fin. Bueno, kasetario, fake news, orain ja, Trumpak irabazi dunez. Ja, Trump. Aixe, ba... Jungea, ja, Facebook eta Twitterretik edo, haindik ez. Haindik ez. Haindik ez. Buongiorno. Egon nahi, argia saria garte. Amigo. Sorpresa basan, ez? Revela uin jau sorpresa. Bai! Sorpresa azteko azta berdinek. Jendeak, hombre. Hori ere... Eba, goiena ere junda, isatik. Begira. Asko. Eta argia saria ze iritzea gotzu argia saria inguruan. Eguna zela izaten da, zuk zela pasatzen. Nire alasai, aurten. Ze jente mota. Aurten... Kasi badauka, zer esana, bai. Daukiko zer esana. Arduriak otzu ez? Ardura potolo bat? Sorpresa. Uste dut aipatuko zaituzte dela. Bai? Ya está sorpresa. Jantzita normal familia. Eso zen sorpresa. Jantzita tema da, osea, pixkat txukun. Bai? Ba, ez etorri, hola. Ze ba? Ez. A ber, izar dator, peto batekin, peto baltz bat, eta gero jertxe bat, lan askoa bezala, berdea. Ondo. Berde pikoleto. Egokia. Dekisa, berde pikoleto da. Oen, asko, argiak oskontza soziala esaten dugunean, da, jende ezagun asko elkartzen delako, maiberaren bueltan, eskontzetan gertatzen aldela bezala, jatetxe, rollo, argiarekin agian kontraesan batzuk bereziki agian pegatzen, eskontza bateko jatetxe estilo hortokoa, eta zibila, bueno, militarraz garelako, oendik. Orduan gu saiatu behar gara batez ere jatorrak izaten, ez, jentearekin. Edo ez, depende zendakasun alboan, hori nahieran. Mai borobiak izaten dira, ez, hoi urtero bezala izango, mai borobiak. Orduan, puntatik puntara ez duzu. 8 pertsona, mai bakoitzean. Itzen gozu bakarrik eskerrean eta eskuinan askazuten bireekin. Bueno, beti dago, mai guztietan dago saltxeron bat, hola saiatzen dana amarrak parte hartzen, ez? Hola pixkat elkartzen. Ja, eskontzetan bezala, ez? Hor bat aia presdakana, kopetan lotzeko. Maiak ez izango roskadunak, ez? Zer da hori? Behandosunak girau maixa eta platuak aldatu. Ostras, ez. Klamerren pasa platerro hori iken duzu maixa girau eta... Erdin dauka, hola ez, plataforma moduko bat. Ez nik hori ez dut bizitza. Hemen Euskal Herrian ikusi zuzu kalakorik? Ez entzun darako. Ikusi zuzu pelikuletan... Ez kontata, galdera da importante bat, famoso hori badoia. Adibidez? Basuetaz aparte... Oin dela bi argia sarietan, nire eskuinan bazkaldu zuen, gaur egun pertsona ez den, eta saritu genuen, ogurue oia.
Ostra. Adibidez, alako jende famatua. Bai, Bai. Edo, politikariren bat. Politikaria jungo dira, ez? Edabidetako ordezkariak. Bai. Edabidetako zuzendari dalako rolloa. Eta Jon Maia eta hola. Jon Maia... Aspaldi, ez? Hori ere. Zuk nahi duzu jakin pertsona konkretu bat berdoan, ez? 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 Zein nahi duzu, hendik gonbidatuena erdi osauta dago, baina nahi duzu... Bai? Bueno, gerengo berra. Nahi duzu baten bat, hendik lekutxon baten ongo da, gonbidatu aldi dugu. Eta zuen mai berean jarri. Brad Pitt, ez. Kevin. Vale. Hori zindazko. Vale, ez, enokoan. Oin, Peyoncé, edo... Peyoncé, Peyo dator. Peyo, Peyo, hau, zela da. Peyoncé, Reparas. Ja Peyoncé lekin gatu da, Peyo repara. Edo, alako bat, ez. Vale. Pero, egoten dira liuak eta hola. En plan, morreuak eta... Hostia, ez ustezua. Bai, ez que... Hori ondoren. Zule gehiago zu, serien. Jo, es que no sé qué eskontza, arriako, mai borobiak, bestia. Lehen, entzun dudanez, lehen gehiago. Lehen gehiago. Osea, lehen gero parranda batzuk lauanketan. Oain, ni beti bezizan duena da, gero lanea. Gero lanera buelta duzen askotan. Orain ja libratzen nahi nez, azken bi urtetan, baina, bai. Karo. Parranda batzuk lauanketan. Bai, parranda, bai. Vale. Belaunaldi berriak ez datoz oso fuerte, alde horretatik. Ez diete heldu moskorkeriari, ez. Orduan batzuk, barsaria banatu bizen pronto, batzuk martxan ITV, beste batzuk aprobetsatzen dute gorroneatzen jarraitzeko, ez? Tragoak, karo. Bai? Hombre, nik hori ingo nuke argiako ez banint. Ja, vale, kontu enoku. Euskalo, zeinekin enzeriko zaeten, da hori. Zue bakitzu seguramente ya, ez? Dana ondo. Ni tama, nahi bai. Norekin eseri, hori, ni bezpera jakitet hori. Ez dakiz inekin, baina ze jende motakin bai tokatzen zaita baina. Zuzea, edabideak, ez? Bai. Ja, aldo zuzaindu, ez da jendia. Bai. Osea, hori, imagino peio dakotela onduan, aldo zuzaindu edo beste bat. Bai, onartuta dago, Ja, hori igual, osea, imagina zure, idolo baten onduan zauzela, eta usaina zetzen, bai, kiratxa, osea, ez da espero neben usaina, ez? Ja. Ostara, bai, fuerti izango zen. Itzein dugu hortaz, ez? A ber, usainaren, ez? Sexualitate... Bai. Lehenengo hitz egiten jentia gehatzen dela askotan kafe hartzeko, ez? Eta zadik ez gehatzen usain hartzeko, adiz. Ja, esaldi mitikoa da, kafetxe bat artea gehatuko gara. Ja, ez eronik ez dela torriko... Bueno, oza, zatik kafe hartzea eta zatik ez arnaz hartzea. Ja, eta baina arnaz hartuta, inevitabilia da usain hartzea, zatik. Aimar autobusean kontratu da, ezinezkoa dela usaintzia arnaz hartu gabe. Ja. Zentzua du, baina... Zuk imagina, arnaz hartzen duzu eta usaintzen duzu kanpoko hori. Eta gero, botatzen duzunean zer? Zure barruko usaintzen duzu? Zati, botatzen duzunean barruti dator. Depende kanpoan eizea baldin badabi. Kanporatzean ez duz usainketa. Ez? Usaintzea zer da, partikula oza... Sartzea barrura. Ez? Bai, sartzea. Kasuantan... Kimikoak. Guk sartzen baitugu, bai, baina bere indarre sartzen badira, usain dual izango dugu, ez? Bai. Osa, igual, aizean norantzan jarri zuera eta utzi sartzen. Bai, zu, ez ere egin gabe. Ja, usaimen pasiboa izango zen. Usaimen pasiboa, hori da. Bueno, behitu hori titulo izan leke, gauroko... Usaimen pasiboa. Adibidez, mitiko, esaten da, hotzak usaina dakola. Edo lurrak. Txotxo pasau. Lurrak bai, baina. Elurrain da usain diferentia orokorrian. Bai. Elurran usaia? Ez dakit. Flipatu horren egiten, edo benetan sinisten duzu. Bai. Gauan zue bai, gauaren usaia. Gauan usaia, ja. Txosnetako usaina, bai. Bai, Zeren antzadu? Zeren antzadu zure gauak, eren usainak? Baina gero, al revés, ez da bidirekzionala harreman hori. Aldo zu hartu arnasa usainik hartu gabe, esan duguna. Agotik hartzen duzunean arnasa,
Eta zu horretik hartzuzunean ere ez usaintzen. Ez bazea jartzen horretara hor kontzientzia zea ere badago, ez? Jartzen bazea, pues igual mikrofon honek usaia eukiko du, baina bain arte ez konturatu. Ja. Hori eztabaidatzen etorri gara. Bai. Ondo? Ze gauzetaz, ez? Hori dagoen nivela. Aurrekoan batek esan ostan, berandu inguruan, hau da iritzi bat inoz ez dutela jaso, iritza guztian, eta esan ostan batek, sakontasun puntu bat dakola beranduik. Puntua. Puntu bat. Bakarra, Baina, Iaren gaineko puntua bezala? Bai, bazuk imagina, agortu duzu saiakera bat oso profundua. Horko puntu bat izango zen, berandu egiren sakontasun maila. Bueno, ez da, akorrego alzan izan ez? Bueno, okarragoak esan dizkibute, ez? Imagina espazio bat bakarrik izatea. Bi hitzen artiko espazio bat. Horrek ez du... Utsaua da. Edo sakontasun ezaren aldarrikapena, entrenimendurako saio bat. Bai, hori da. Atxamentu bat. Ez egisa da, hori torria eroien asuntuagatik, ez? Gentiak ez da egixela dala edoi, eta holako beste gure... Esa ez, P11, ba jendek ez da barrapoko zein dan. Ez? Zesa, ez gure entzuliak tonto zetartzen. Ez, imagina hor entzule berrixa dakula. Bat. Unixan arrapoi nagoe, entera hudia podcast baten nagoela, eta batzuk hasin bidea di entzuten. Baitu. Baitu, zondo. Agur bat. Eskerrik asko, izan. Unibertsitateko zer? Ikasleeri. Ez gero, hori beste paradoja bat komenteien etorri gara. Autobusen apuntateko temana zabitza oin fulmineien, ez? Osea, gabitzien master bat irakasle honak izateko, gutxi gora bera, o irakasle izateko. Baina, klaro, hori erakasten dizun irakasleaz bada ona, osea, posible da erakustia irakasle izaten. Baina, gero, irakasle horrego formakuntza jasoten dago beste irakasle bat eta irakasle hori ordu. Bai. Ez dako. Osea, zan ezu, ia... Ikasi daiteken, irakasle txarra baldin bada. Baina, ondo ordainduta. Masterraren aldea zein da. Ja, ez? Bai, txikiklin. Imaginatzen, eta gero txikiklin horren truke, papertxo baten jarriko dute. Bai, hori da. Izarra... Kompetentea dela, hori da. Gero irakaslea iaz ikasi duzun ala, ez? Ja. Ez, gero erakutxiko zu berdin, baina. Ze irakusten duzu zu irakasleak adibidez? Adibidez hori ba. Ze tematika? Irakasle bat izan behar dela sozio-emozionalki kompetentia. Hori izan dizute? Bai, irakasle bat hori izan dizu? Ni ados nago, ez diot oso ondo lertzen, bere sotasun oso bat. Baina, klaro, hori guztu duzu, hori izaten da bien irakaslea, ez da buena ondo emozionalki. Ja, eta soziolki bez. Soziolki bez. Gainera, esaldi horiek, edo zein politikari, edo zein alderdiren programan agertu alko zienak, ez? Ja, bai. Positiboan dena zentzua duela, baina negatiboan inork ez lukena esango, ez? Irakasle bat, ez da, no da, kompetente esan behar, sozio, nola? Emozionalki, kompetente, baizik. Alegia, jakina, nola izango, ez? Desekilibratu. Nire alderdia dago gozearen aurka, alaitasunaren alde, eta denok pozik bizitzaren alde. Pues sí, ez dioten gauzak, ez? Orduan, imagina... Zuer irakasleak greban daude. Gure irakaslea bai. Ez pribatu zikinak. Gureak 140.000 euro ordaintza, ez? Egi zer da nobea. Hostia, zautzen hemen, bertan. Hemen pasa naiz lehen ikastolatik eta akordau naiz esan dut, hostia, gui ere. Sakontasun puntuaren iaren puntua, mentzentez azaldu, porque bain ez du... Gehiengoak ez du harrapa. Batetikan greba, hori bai. Bai, hori bai. Hau greba gaude. Vale. Eta bestetik jaurlaritzak ez Tribunal Superior de Justizia zein sartu dio hezkuntza sailak igual. Hezkuntza saila izango da. Zarauzko ikastolari 140.000 euro ordaintzarena, matrikula, legezkanpoko matrikulazioak egiteagatik. 7 ume. 8 ume edo legearen kontra. Haien nahi zutela hor, bereziki. Ikastolan ikasi. Denon kupoa gainditzen zutela. Eta orduan, ikastolan elkarte esan dut desobedientzia. Eta puntatu ditu. Eta toma. Eta horren desobedientziagatik, eta 40.000 eusko. 40.000 eusko. Eta orduan, pues... 40.000 txantxi. Aserre daute tautanak. Aserre. Bide gabekeria honen aurrean. Eta orduan, ikastoleroak hasiko dira greba egiten bai? Igual, hemenik horrera, ez?
Espero detezetz. Beste protesta modu batzuk asmatuko dira. Bai. Umeak, asteburutan ere, estilo japonesa. Olako zeuze. Asteburutan ere umeak diali eskolara. Bai. Estilo hori nik uste gurasoen bai, euneko babesa. Lortzeko, ez da? Zer balko? SSR. Bueno, es que hastian nola jaurlatxirlak egun bia xauen ikastola iriz bat milioi euro soldata igoteko eta hola. Nola? Ez? Nori? Ba ez? Milioi euro. Hankian analizartzen. Ez dakit. Eman bartzizkio jaurlaritzak milioi euro ikastola soldatak igotzeko. Etorri xaten publikokoan dereñoa eta sarre da. Gu gabitz grebaiken da, gero soldatak igoko itue ikastolaetan, ez da, esaten azten. Jo, imaginau zahorrek egin dagoela greba. Zeinak? Eskoiatiko, imaginau, enpresa bat. Oinatiko enpresa bat. Zahor. Imaginau zahorrek, ez ez dago. Bai, txokolate. Imaginau argia ginen dagoela greba, eta berriako hiri soldatak igote xaboia. Bai. Ta, zerre. Bai, azerre. Ja. Bueno, azerre zeuden bestelare. Haien artean hori... Azerre bizian. Osea, ez daka... Ez daka konponbiderik. Konponbidea horreza. Gero agertzen dira beti, oso abertzalea, mucho abertzalea diren, oie, beti tartean jartzen dira, eta Euskal Herriaren etorkizunan ezinbestekoa dira, ikastolen bilbide historikoa eta intzaratuko duna, eta jakina, baina denok integratuko den eskola publikoan, eta denok inbardu euskara, eta denak elkarrekin, eskuak hartuta. Oso polita da, Bai, segarregazioa ez da oso polita baina. Gero agian galdetu barko zitzaien Eusko Jaurlaritzako parlamentuen esertzen diren... Hori nora eramaten dituzten umeak. Nora eramaten dituzten umeak. Bai, eta edo sakidetzan agintean daudenak abertz hospitaletaz eta eramaten dituzten, da hola... Eta gero ze diskurso publikoa. Garraio publikoen, kontsortzioan dauden horiek hortik dituzten eta bar. Zuek nola duatu zumiak? Hemen daude bi Euskal Herriak ordezkatuta. Hemen daude, nik zazpi lurraldeak ordezkatzen dituen ikastola euskaldunak, eta hasi zen. Eta ni... Eta zuzen... Bai, beste, pantxurrian noak, eta... Arrasakeria aurre egin nahi dion, eskola sistema publiko, laikoa... Laikoa... Orduan hemen zaudete bipoloak, ez? Bipolak, borroka bizian. Kristau eskolen errepresentazioa falta da hemen. Baita. Hoiek... Nik publikoan ikasiot, beti. Baina hori nau praktiketan ikastolan. Bitu? Hor dago bi Euskal Herriak batean? Betin biak egongo dia, klaro. Irurak, bai. Baina, bueno, bai. Ni beti publikoko izan naiz. Zu kristau az duzu zapaldu, Kevin? Ez, hori falta da, asko dira, Itxuria dakot. Oie bai dira la militanteak, De fet, boleto asko. Jo, kristau eskolen barruan kristau nanistasuna dau, Segun ze kongregazio dauen hor atzian. Bueno, claro. Bai, guri hori irakutsi. Lasaie bakarrek ezautzen dugu. Oinatikoa elkarrezi nahiko, ez da gitz. Eguten da, gurean bada. Irekixa, ez da izela esan. Eskola publikoa eta kristau eskola, zunbaian, ez? Badaude bi. Bat eta bestea. Eta kristau eskola dana, hasi da hor gauzak aldatzen. Osea, ikastolarik ez dago? Ez. Ikastola zegona publikora pasasan. Zuzenean, bakarrenetakoa. Eta orain, kristau eskola nadena, osea, pederastena dana, jabetzan, nahi du ikastoleen elkartea pasa. Bai? Claro, porque valorea... Baina zeinena da, ze kristau eskola, ze markatakoa. Ze lasaie, ze gehiago daude hor. Baina dena... Denak hor daude. Ez? Kristau eskolen elkartea dago, eta hor, adibidez, Munilla, gure Munilla, Zumaira torri zen inauguratzera ikasturteo, hemen agintzen zunean. Bai, nesta gero, apaizik edo monjarik edo alakorik ez egon barruan. Hor ikusten diferentzia hau, eskola da. Soinatikoan, ez dago egiten, ez dago eufzot errezaien, behin da mindfulness. Hori ere beste religio mota. Hori ze ikastolatan sartu da?
Mindfulnessa, ikastolara bai. barrura ez, baina jendeak egingo du. Vale. Eta ez da Ez sistema. ditu ez dut uste. Bai, iken da, Sartuko gane ustez. Bai, iken dala, Bai, bai, iken da, mindfulness, goizeko 8etan. Ikastolan? nola, baina Baita. zeintzuk irakasleek. Bai. Bai, bueno, egiten da lantokitan, ez? Batzuk Irakasleek? yoga egiten du, beste. Bai, beste klasean, goizean goiz. Baina ez irakasleak, ikasleekin. ikasleekin. Ikasleekin, bai. Ah. Bai. Bai. Joder. Igual belarratzun imagina jarri, musika relajantia, eta... Bai. Ostia, hori jarri barko zaie ere debako liburutegikoei, ez? Bai, hostia. Bai. Hori ere, Badira ba... bi urtetik berako umeak ezin dira sartu liburutegira, debekatua daukate. Eta 2 eta 6 urte bitartekoak bakarrik atxaldeko 4:00 bosterdietara, ordu bete. Bai? Bai, bertako lasaitasuna ez apurtzeko. bai. Bai, eta udala, bai. Oi nu? Deban. Bai. Bale. Badago, ez dakit nola ditzen den hildo hori, baina children free. Bai, ume foboak. Ume fai, beste batea esan. Hotelak. Ja, bai. Onartzen dituzten, tabernak. Bai, tabernak. Osa, txakurra bezala, baina umea. Txakurra bezala, baina umeakin. Joder. Eta oino ere bai, Ni aita bezala ulertzen dut, esan behar Nik ulertzen dut, bai. Bai? Ja. Ulertu bai. Ulertzen den, norberaren gorputzaren barruan, hotel batera jun spa batera, eta alboan nire bi zimespitoza tokatuz gero, oroituko zinean tarte Jode, bat. baiet. Oain, politikoki zuzenaren txostenak, esaten du, gizakiak baztertzea, bere... Nola zan ongizatearen zu lehen bota dezun esaldi hori irakasleonarena, Sozio-emozionalki konpetu. pues hori aplikatu ezakezu Hori. suntan ere, bai. Ja. Alegia, argian, horretaz idatzeko nuken artikuluak, esango luke, hori injustizi, erabatekoa dela. Erabatekoa. Baina Bueno, barruti... Zer dio Mikele. Ja. Barrutik... Bai. Baina gazkinetan be, ura dago bakatzia, umiak. Edo? Bai. Giratea egazkinak, bai. Nik uste... Ez que, ez dut zuen amorroa muten jende horrek esaten dauna, ez que niri umiak etxa guztatzen. Niri zaharrak etxa guztatzen. Na, espaldetet entzun. Ja, baina bai, hola entzun, ja. Hori, amorru mutu dutzu jente horrek. Jo, apurtxoa bai. Ja, eta esan dutzunak nahi umiak asko guztain xeta. Asko. Ton hortan. Hor beldurra gehiago. Bai. Zuza zentrokoa? Zuk izan zen, behin, zu pedofiloa zinela. Enuen, esan nuen, txoin. Ez dize egun eman aukerarik puntualizatzeko. Ez, justo, ez que... Hore, gozat, behin esan nuen, txoin, esan nuen, hemen zuzenian o zurito. Zuzenian, esan zen. Nik uste hemen... Igual bai. Baleke. Etxi, defendiken. Nire esan nuen, oinala esain beste, ezautu nuela pertsona bat. Bai. Diagnostikauta duela pedofila, baina diagnostikauta, ja arazo, sabezan. Bai. Guztantxakon, bueno, bai. Eta, baina gero, ni orduan egon izin investigeien. Eta kontuatu naiz, nire pedofiloa nizela. Ara. Dagot, erreferente bat, beste erreferente pedofilo bat, eta beak irakutzi host, bueno, pedofilotasuna ona aldala izan. Bai, eta santua. Ez nola, Joserra, ez dakit seksologoa da. Eta beak esan du, filia da, joera, edo nola zaintza edo interesa, nola izateko, ez? Zuza da, filosofoa, ez? Sofoaren filia dakotzu, ez? Eta nire dakot pedoaren filia. Eta pedoa dia umiak. Eta nire guztu gintzat umiak. Dakot, bueno, preocupazio bat umerekiko, interes bat umerekiko, joera bat umerekiko, aparte gero, egisa da, xoa bida dela. Garai bateko filoetarrak, ez? La razonak ere beltzen zera, baina umeekin. Bai, umeakin. Orduan nik kontuak naiz pedofiloa naizela egisa esan, baina, bueno, kontuz, ez da iguala pedofilua edo pederastia. Pederasta. Oso diferentia. Baina, bueno, egisa esan, gaur egun iztegira faten basa pedofiloa ez da niko esan dutena, Ez da... Eta gero sozialki, ez? Ja, bai, nik ez dut. A ver, nik umiak egin lana eta por sagaso etorten dian talde bakoitzari etxate izan, kaixo egunon, nik ebi naiz eta pedofiloa nahi. Hombre, umiari hori zela suda. Baina irakaslei, ez? Ez. Irakasle pedofilo asko gongo da, hau da, umiak guzten gintxakonak, ez? Hombre, ba... Bai, ostra, espero gehienak izatea olakoak, bestela erdigoaz. Ez que horra arazua dau, irakasle ez pedofiloekin. Nik espero gehiena pribatuan egotea, Euskal Herriaren beste erdian. Ja, orduan, pederasta bat ez da pedofiloa. Pederasta pedofilua. Bai. Baina pedofilo bat ez da zuten izan pederastia. Pederasta, pedofilo ez da pederasta. Baina pedofilo bateri umien gatik interesa bilen da pedofilo, ez da pederasta bat. Bueno, interesa egin da modu konkretu baten. Eta erlazionatzen da modu konkretu baten, eta bere nola baiteko impultsuak ez dago neurketan, eta horren faten da, eta ikin txau, gauzak. Ja. Bakitu za gauzak.
Beraz, Hori. lasaitasuna eskaini digu jende pedofiloari. Bai, hori da. Ez da usetan, Txarra izan. Gero eta pedofilo gehiago, gizaterian, gizateria gero eta beto... Bueno, hori da, bitu jorko pedofilia ez da txarra. Hori da, pedofilia ez da txarra. Hori titulu izan leke? Bai, zan daiteke. Vale. Beste titulua zein zan, bueno, igual. Nino pitxoa preokupauta Euskal Herriko paduraikin. Zerrekin? Padura. Marisma. Bai, zer gertatu zaio. Oso gutxi. Berez gutxi dauela, eta erabiltzen dagoia. Serio. Zei dau. Eraikinak egiteko. Eraikinak egiteko padura. Jodas, hori ere badauke. Zuak otzuna da kriston ekofobia, ez? Zer da Osea, hori? ekofobia ez, nola da? Padurafilia. Eko antxietatea. Bai hori badakot. Zuek ez? Nik ez? Sabes, urtarria eta epel iten dago. Ez dut muten bildurra? Gaur iten du epel. Hori egisa da, gaur iten dago. Zuak otzu aldaketa klimatikoekin zoz, ez? Bai. Emozionalki. Zuk ez? Nik ez. Bilur geixo mutu gerra nuklearrak aldaketa klimatikoa baino. Bai, ze ba? Europan bizinizelako. Aldaketa klimatikoak hemen justo leku guntan, modeluen arabera ez da sin más da. Bai, beste batzuk gehiago sufrituko duela. Bai, baina otanen gauden enean, eta hemen tentsioa hundiketan doian enean, Oinatin petardo bat erori daitekela. Bai, o legazpin. Baina, geho legazpiko ondazpan. Aizea, den arabera, ez? Bai. Baina, Izar, padura konkretu bat zenukan buruan, edo... Bai. Ez que hemen sarautzen lehen padura asko eguen, ez? Ja gero ez da gutxi, utekiaketan da hemen espazio kaskar bat. Eta gero donostime pila bat eguen padura. En plan gorroz eta hori dana puesto da padura, zala. Zango zan. Eta loiola eta... Zati zain sentsibilia padurekiko eta ez aristiekiko adibidez. Hau dana aristiz beteta guen lehen, eta hori isi ez dugu etortzen ikusi hori, Zube sesgo hori... Padurismo hori, bai. Zer dela eta sesgo ekologiko hori. Baina, ondo, a ver. Ez que ni padura salia naiz. Bai? Baina, zein jendo... Txulo dauz. Hor filia bat. Lasaigarria dira. Padura, baina, a ver, zehaztapen gehiagokin. Baina, bertako egaztiak eta hori da. Osea, vibra hori, egaztiak, eiuna barra, vibra hori. Vale. Ja, baina, claro. Ez dut uste. Padura bezala, ez? Tipo, azte buruan ze, padura pasa joango bea, ez? Padura zalen, hori da, topaketak. Ez da asko, estilatzen. Ez da asko, estilatzen. Aurke dauzkazu topaketak, ez? Oinatin, independentzia egunak edo ernaik antolatuak, eta... Bai. Jumbarko dezu, Kevin, pixkat hor... Baina, berandu egiatik esaten duzu. Bai. Fatekotan berandu egiatik fango nintzake. Bestela, ez dako gain beste esentzu ez guztu. Baina, bueno. Ze usain dakoate, padurek? Ilun senti. Ostra! Hostia, A ver. Izaitz? Kantzautan no. Deskantzatzen ditzuko dugu. Ze topaketako, oinatin? Ostia, nabil salto iken, alde bat bai, bueno, ernairen independentzia egunak edo independentziaren aldeko egunak, baina, bueno, Euskal Herriko 75 bat herritan, Eta tartian oinatin. Vale. Potxaia, martxoa... Segin, nega. Ez gaio, ba. Osa que venga, hartu grabadora, papela eta boligrafoa, eta... Ai, ama. Bueno, eta hori izan da... Padurismoa. Bai, ostia, hau bete hortz. Ez. Ez que oinatin dago problema bat. Dala zulo bat. Orduan ikusten dut ja, 2 kilometro... Eta ez txusmarraga bezala, dala... Oinatin da zuloa. Eta ikusten dut ja 2 kilometro karratu lauak, non ikusten duten horizontia hortzimuga, eta zaitot, ostras, que txulo. Bai, nik hori pasatze zait. Bai. Sensazio hori sentitu izan dut. Urdaibai, sartzen da hor? Bai, guztiz, bai. Bakizuen non zegoen Urdaibaren moduko bat. Eta gaur egun ez dagona. Bilbo. Nes. Aruntzo. Aruntzo nora Aruntzo. A ber, Gipuzko hartasuna eltzean jarriko dugu, zutan. Bilbotik Aruntzo, mendebalderago. Venga. Muskiz. Mugalaino, baitu muskiz. Esan dago, ja, azpau dut. Muskiz. Muskiz. Eta hor dago, Josu Jon Imazen, etxia.
¿Ezta? Zein hori? Petronor. Ostra, aurrekontxioa oso na, Josu Juntx, imaz. Juntx, imaz. Oa, beste pollo hauekin da biltzenak eta, bueno, segi. Eta Petronor eraikita dago, oin dela 70 urte baino gutxiago, Urdaibain gainean. Hori guztia gaur egun mierdaz beteta dagona, zan? Barakaldoraino heltzen zan, padura edo... Eta hori zenbat urte esan dezu, duela zenbat? Hori frankismoan ere gizuten, berrogeita ma... Bai. Oin dela urte batzu bukatzen zituen lizentzia, eta hor zeuden aberia... Baina, bueno... Baina, zergatik, justo Bizkaian zerga gehien edo antza dirua... Horren, jente dabil kejatzen Guggenheim museotxoa egitea Urdaibain, eta bitartean, Petronorrek dauka guztia arrastatuta muskizen. Exactamente, claro. Zuk imaginatu batzuko haindiko loitzen dira. Ja gutxiago. Nola zan lehen. Zuk imaginatu orain mundakan biziden bat. Pues, 10 urteren bultan, bapatean aurrean dakana dela pasatu zaten muskizeko paisai zolagarri horretatik, ez? Hori. Pues, guia naturalizatuta dakau, ez? Baina nan gaztetan beste ikusizuna eta angulak eta hola jasotzera gote zen, eta lako, arrantzan eta hola, eta batean orain dakazu petrolea pintzeko monstro bat, zolagarria. Barcelonako El Prat aireportua bepadura baten dagoen ja. Ezaguna, bai. Reserva natural batean. Eta horren bueltan orain jarri nahi dute soziatek, Hard Rock Café, no da? Hard Rock Café. No da, mierda. Café katea, osea, Hard Rock. Ez, baina café, alako makro, bai, ez dakiz ez. Salouen eta hola dauden kate egiteko? Pues beste mierda, bai. Joder. Bai. Bira, padura dia leku superaproposak eraikuntzarako. Zatik? Laua dialako eta... Eta uste dara terreno malgua. Errezulatu daikela. Hori. Zela deskribatuko zuke padura bat? Zer da padura bat? Ja, nik nuke... Horregatik zaten musea hasta pengeillo, porque zate dutu bai. Ez ez hogarre ditu, padura batek. Ura eta lurra. Hori. Ura eta lurra. Ura eta lurra? Gutxora bera. Ze ondo. Ondartzare bezala, ez? Bai. Zan daiteke, gero lur mota diferenteak egon leizke. Baina ondartza bat padura bada? Ez? Vale. Ondartza da area. Baina padura zeda itxaso eta errekako ura nazten den leku hori bezala? Ez? Venga, a ver. Ez leku bat da. Ez lekua. Ez lekua? Hori mokosabal batek ez dizu esengo, Mokosabal baten zato bere leku da, Jode baiet. A ver, ze begira da antropozentriko? Mokoa bilori gabe, esango zizun. Hori nire etxea da. Joder, ez da ditu, ez? Begiratuko interneten. Zer dan? Ez. Vale. Berando iren estatututan, digarren puntuan. Sorry. Barne aldean egoten dia padurak adibidez? O kostan... Ni kostarekin lotzen dut, baina... Ni bai. Erreka bastarren onda izken horiek eta... Nola da, ez egune edo humedal, igual gehiago. Ez da iguala. Barakaldoko padura edo, ez egunerik ezagunena, da, gaur egun, segurazki, zuek ondo ezagutuko duzuna, Ikea. Hori ere, zan, hori bepadura bat zan. Bai, jode, baina noaino heltze zan. Muskizetik azten zan, odan, barruraka dijoan Urdaibai hori, Urazpitik ere, heltzen zan. Hauen, dio, seguro San Mames ere padura baten. Horregatik, Ikea alboko hauztoa deitzen da Ugarte. Ugarte moduko delako, marea gora egiten zenean. Aiba. Inguruta. Joke txuli. Oso polita, eta hori izan da. Ostiatu nauten, poliziak ostiatu nauen leku, momentu bakarra. Ikea horri egin bazutenen, kriston protestak egon ziren zean, eta bai. Padurismoarekin ere nipat egiten. Baina hau ere minipaduratxo bat izan zen, iruputzu zulo, iruputzu ez? Hauek ez zuen pututxoak. Zerbait. Bai, hemen padura onduan dau, hemen ez?
1 metrotara padura dau. Orduan, jente irautzailearen azpiegiturak be paduran gainean daude. Horrategan. Bai. Inkluso igual feminista nabe bai, ez? Bai, baleike. Aldea da... Zer, a ber, horren aurrean zezatuzu. Zer, feminista padura baten gainean. Zeiten du feminista baten padura baten gaina. Hoizela justifikatzen. Hori da txiste baten hasiera, Hoize, ba. Zer egiten dute feminista batek, gekaseko batek, Hori. eta ez da izan padura baten gainean. Hori. Gaztetxe bat. Gaztetxe bat. Bai. Eta gaztetxean elkartu. Aldea da Petronor, ala gaztetxe bat horren gainean jarri, Petronorrekoak ez diela oroitzen, eta gaztetxekok gogoan du azpian dagoen padura. Ze. Ostra. Ez dugu kenduko. Gogoan zaituzte gu. Ja, orduan... Padura eta Ez dugu ez gara gaztetxe gabe gatuko. Ja, guentzat, eskitxoren bat, pintadan bat jarriko dugu, ez? Ja, bai, plakaren bat, Plakan bat, hori da. o asambladaro, hasieran minutu bat isilik, Hori da. paduraren alde. Padura gogoan zaitu. Hori da pitxun bat, oinatik bildu ginebena basuakin, ez? Ze basoa bota dute? Basoa zegoen tokian saiatu ziren egiten baso bat. Ostras, oso idea... Nola? A ver. A ver, meta esaldi ere? Aimarrek ondo belertu dauz, zeguketan dau. A ver, esplikau zu. Ez, garatu mesez, ez dakit zegu zer. Basoa zegoen tokian, egin zuten moldatu bezala, herritarrondako basoa moldatu, osea, bueno, horra batzukin bezala. Bidetxoak Eta edo saldu ziguten, bira, basoa dako zuen. Eta hortzeo, basoa hortzeo, bertan. Basoa hortzeo, bai. Eta orain ez dago, baina... Eta orain zer dago? Osea, bueno, orain dago, baita ez. Izer, gauza, zabiz, nahi begira, ni badakile moan, eta ez dago idea zein zabitzen. Bakitzu, Enongo basoa- natureskolako parkia, Gaina zure terrenuak. Bai, hori, Zintzen duten hor, Kevin. hori ze. Ine basoa parketu, parke bat. Bai. Hori. Bai, osea, porla pixka bota, bankutxo batzuk, bidezka batzuk, eta... Ulertzen da. Gero esan- Nik ez dakizin de proiektua, baina perfectamente. Bai, hori da. Eta Donostin olatuak egitituen zea bat jartzea bezala. Hori. Ez, ondartza alboan. Tero Hori zen saltzia, proiektua. ikusi, olatuak egiten ditugu. Claro, surfistak etorri mendira, surfeatzera, ez etorri kontatzera. Vale. Hori. Kontua da Porlana tartean, ez? Bakitzuk Portland izena nundi datorren. Portland. Bai. Ez? Aurrekoan interuntzen Portland. Eta, what's Paul? I don't know. Landa lurra. Portland Trail Blazers. Portua? Edo pur, oza, behartxua. Mapu da lurra, Port. jendea da txe, Jendea da, txe. Fermino enkanta. Zer, galdu nahi, zer? Ostia, ez ni Fermin ez da kontrolatzen, Mapu da lurra, jendea da txe, lurraren jendea dugu. Maputxe. Ostia. Ostia, oin pila dut. Ostra. Osa, txe da jendea. Claro, Che Guevara. Ja, Oro, txe bara jentea zen. ja. Eta gebara zen. oinatik dator. Ara bat. Bai, oso oinati zentrista ikusten dut, Oso antropozentrista eta oinati zentrista, Ez. Bai? Bai, berez egisa, Bai. Arabako herri Guevara, dorrea eta hori guztia, ez? Bai, hori ere bai. Baina hor relazioa dago. Dorre hori eta oinatiko jauten familia, Gebaratarrak izan ziren oinatiko jabetza nobilistikoa izan Ja. Jabetza nobelistiko asko. Nola egon, Oñatin. bai. Bueno, oinati bera. Osea, Gebaratarra ziren jauntxoak. Gebaratarra ziren jauntxoak. Orduan Gomerikakoa zen jauntxe. Jauntxe Gebara. Jauntxe Guevara. Bai. Oinatin hauen lehenoen gerra geuzen, ez? Lehenoen guduak. Torra fatezian arabara babesleku gisa. Oinaterra zian. Gebaratarrak. Ja. Bueno, a ver, nik ez dago asko kontrolatzen, Fijatzen bazai, libertadoreak, Bai. Abi Aialako libertadoreak. Bai. Fijatzen bazaiete, Che Guevara, vale. Guevara, vale, euskalduna. Bai. Bolívar. Bai. Hemen Durango lokoa. Zer gixeu? Eio. Lope Agirre. Bueno. Superlibertadorea. Vale, ez da gixeu, ya está. Pinochet ugarte. Bum, hori da. Claro, beste libertadore. Ugarte San Pinochet. Bai. Libertadoria, bai. Ostras. Ere ugarte padura batetan azitakoa. Argentinako ia presidente guztiak eta Uruguaikoak fatxak eta diktadoreak barne.
no, esan hau, Bai, oinile egin behar dena? joder, Pancho Villa ez bestia. Bai, Uruguaikoa? Bueno. Zapata. Bueno, Zapata. zu, bai, hori hori ere zezor daka. Baina, inguruan. ze buruzabitz? Euskal Herriko lotura, bai. Baina, Zapatan inguruan, o Uruguaiko zeinen inguruan zabitz? Ez, Uruguai kasu buruan dakasuna da, oain ja hiltzera doana. Bai, hostia. Mujika. Bai, igual hitz batzuk hil baino lehen hau, Mujika. hitz batzuk behari, igual, zatek hilbidea, justo oin hilbidea. Esan du, gainera. Tipoa... Ez, bai, ekitaldea. Hau da nire esken ekitaldea, minbizia dakatez dakizu, eta ja... Bai. Ez dago bueltari. Eta pitxun bat berri txarramura, bueno, bagoa. Eta, venga, azkeneko kontzertua da, bueno, bagoa. Ja, da gero. Merkandeixin berri atera. Eta hori, eta bi urte agurtzen. Ez dut hau serio bat doala. Bai, atzenengo elkarrik zaten mundu, ez? Bueno, hori izan dugu. Bai, Eta atzenengo elkarrizketan esan dugu, atzenengo elkarrizketan tala. hori da. Irakurri, bai, bere estiloan. Kantzerra. Oso epikoa, dena oso epiko. Bai, Mujikak oso ez epikoa. daki, ez? Eta gure... Autobusa hartzera joango naiz ez du zaten, no? Normal. Bai, leku batetik bestera eramango nauen prozesu batean sartzera, no? Bai, hola gauzak. Bai. Beha, lehenengo elkarrizketa eskaini egonien ez honesan, hau ne lehenengo elkarrizketa. Nik uste urtiak inbaurrera, Ja. fandala pilima pusten eta pusten. Bale, Elkarrezketa, ze gurea, zertan da gure TV-ko elkarrezketa. Ostras. Així, kauen dio. Supergaia. Abandonatu zuten. Abandonatu gaituzte. Bai. Biba zuek egoek deitu ziguten. Nik uste zekitela zehazki zertaz ari ziren. Humorea eta podcasta, zan gaia, ez? Humorea eta podcasta. Bete-betean, eta... Ezin bat genongu. Igual serioia, igual sakonegiak. Sakontasun puntu bat genekala, agian sakontasun puntu horrengatik. Gero azte zitzaien guri ditzea berriz. Kago la leche. Joder. Jo, igual pentsatu zuten ginala erromeria talde hori beranduegi dako nahi zen. Eta gero gaina zer amatzuten, irasuegi, birasuegi, eta Fedi Bertsoa zitzeitea eta hola. Zuk ikusten Gure partez, kauen dio. Ikusi alde zen ba. Zeintzu? Ez, baina badakizu birasuegi nordan. Bai. Gainera, birasuegi. Birasuegi, urua juntzan ez, zitzeitea Fedi Bertsoa. Ez kauen nire alabak esango zuen bezala, en serio? Eta gukendu. Eta zatik ez digute. Ez dut uste, gure partez ez. Eta zatik ez... Bai, gure partez. Zatik ez digute deitua? Zein dia, igual, damutu? Hasi zaben kontaktua, ez dakiz esplekuko ziren. Igual entzune Niri bekadu matek deitu zian. Ez ekien, topatu da interneten da... Bai, sakontasun bai hortan. Lehenengo egin dute igual esploratu territorioa, eta gero ja... Eta baiazko guztien artean, batzuk aukero dituzte. Fijo. Ja, ba... Agian, azken, karo, entzun ez digun entzungo, ez? Irakurriko zituen saioen izenak. Bueno, irakurriko zituen azken 10ak, baina gero deitu eta gero irakurriko zituen beste 30, eta gero ja, Julian Jantzi, Afrika da eta gero ja TV-ko gure karpen guztiak ikustean, agian esan du, bueno, ba. Baina ite beda oso txabakano, Antes barrura, bai. Zauri, zuk izan duzuna, ikeixa audiar, a todo kizki, jende da guztiari, en plan, bale, bai. Eta beharra baldin badako, iruaten dago, claro. Azken, bai. Zukaldaria bagina, errezago Ja. izango benuke, ez? Parte hartzea 6-7 programatan aste berean. Edo gaztean pintzatzen duen... Edo kirola, igual edo zein dauze musikari. Bai. Kirola. Igual dauze kirol, xake adidez. Bai, edo bestela Doraemon bagina. Doraemon Igual, bagina. aukera gehiago Garai batean Mr. Bean izan zen zela. Hostia, Es que dragoi bolas eta asibidea primeran enjarte. bai, hor ere polemikea, batzuk Zeba? ez, ikuspegi sexista, Joder. ezak zergatik. Ja, ni... Zein, Ze arrazoi. claro. Hombre, Dortoka Dordoka maixua hor dau. Dortoka bat, bai. Aurrekoan... Jota machistia da. Eta horre, eta teleberrin hor, es que jarri bio primeran, Okurritu zitaiten arrokan umei lehen kapitula, uste dut. Ostra, nahi dut jatxi, baina, bueno, makusi instalatu eta hori, baina... Ja, egurra, ez? Egurra. Wow, oza, Dortoka jauna... Bai, jazta. Mitiko... Asaltzen da Bulma eta hola, ja, lehenengo kapitulotik. Bai, lehenengo zea da, jutea, Goku eta bestea Krillin izango da. Bai. Bialtzen dituela Dordoka jaunak.
ikusten izan el diskari pornoetatako emakume baten antzekoa bat ekartzea. Hori zan Eta misioa. hori dagoela hor printzesa bat zehatuta eta ekartzea. Eta hortik, topatzen dute bidean Bulma edo hau, eta ikusten duenean, gustatzen zaio, eta Etxerako, etorri nirekin. etxako muko neskea. Ostra, hola sartzen da Hola, Bulma, hola, hola, dragoi bolan hola sartzen da. Eta hori hau makusin, ezta? Hori lehen kapitula. Baina gero inbar dezu umeekin ikusi eta diskurso ere ikitzaia dekonstruitu zen, diskursoa eta esplikatu nola diren gauza gaur egun. Eta horrela, erabili zure zerako. Hombre, egia bai, kao. Vale, ez. Talde, oso musika talde ona. Baina, gero, koizetan dau, hau, zera da, hau, kakalardua, hau, zera da, matxingorringoana, marrazki biziduna. Faktoria. Bai, joe. Zuk ez dakizu hori, matxingorringo bat, heroina bat, ola Parisen bizidana. Bueno, bai. Bai, gizena, ez dugu ikusten. Bai. Bai, Dena, neska hola tipargal bat. anorexika. Bai, hori da. Bai. Eta, jota, maitasun romantikoa olekuan. Bai, claro, bete mutil baten ez. Hori da, bai, bueno. Baina, marrazki bizunen eguneko 80 aurkituko Butterfly. Lady Butterfly. Ladybug. Ladybug, hori da, claro. Lady somorro. Eres jarri eskero zelatzen hau, autobus magikoa, xerezade, horrek, bastante... Bai. Kordek izarei. Baina, ja, claro. Artxiki, ondo zego. Bai, baina, baina 3 urtetik gorako umek ere ikusi beharko dute zerbait. Aldala, eta ez ondela 40 urte sortutako marrazkia. Baina hori, beste baten aipatu gendun, gaur egungo dibujo pila bat kaka batzu dira. Komplikauta. Osa, teknikoki eta argumentuak eta bai. Ordenagailu. Ordenagailu zendako irudi eskasak, kutre beldurgarri. Asuntua gazi zaila da, bai. Pues nada, gaur makus instalatzea umei eta tragoia. Makusi. Beste inventu bat. Bai. En fin, bueno, pues... 59 minutu. Zezu, ja, ospein bat zu ez? Gehitu nahi zuen, gero biltzeko. Saio osako nau. Ez, takit, ez. Ez? Listo. Ja, hori da, amaiera, Ez que ibarrik zauz dixilek egoteko? Seix, ni jarri dutzu poligrafo hauan. Ez dut, de Hola, hecho... jo ez zo. Uneko bai. Claro. Bueno, ba, muxuz. Gainera, beti, izarrak beti gordetzeitu gairiko nenak amaierako. Justo amaitzen ari garenean. Izar, meloi bat ez erai. Ez da meloia, da tontokeixa bat. Vale. Goiena.neten egonez beketan agenda. Punto eus. Goiena.eusen, eta jartezun agenda, eta behian. Agenda jartzen duzun, Santa Agenda eguna. Santa Agenda eguna. Santa Agenda, Hori jartezun. Agenda, Santa Agenda. Santa Agenda. Bueno, bastante koherentia goienan irizpideekin, ez? Bai, Claro. beste jarri zuten. Banek isen gero jazen. Izotz pista beharren, izost. Izost. Eta beste behin, arren tanborra da. Arren tanborra. Segura esan. Aurren tanborra vale. da, arren tanborra da. Beste behin autore bat da autore erotua. Bai. Eta jarri zuten autorretratua. Ona. Eta hola, xe. Pues hori esan da, tema txar batekin agurtuko gara, ez? Zuk ezagutzen duzu, Kevin. Nik ere. A ver, jarri nik ez da ezagutzen. Bai, zure podcast maitalean erabiltzen den kanta puska. De Idols. Dantzatu pizkat. Errata. Hala. Adeu.